Baloiaren atzetik doaz hogeita bi Jokaldi bikainak da hamaika opari Futbolaren munduan kontu zarugari Ez gara jardezagun bertain jokalari Zoropila, zoropila Ostiko talokazpilaz Arratsaldeon, hementxe gara beste behin, astebete gehiago, 11. saioa gaurkoan urtarrilaren 14. Aurreko saioan Afrikako koparen inguruan hitz egin genuen, baita erre kopako zozketaren inguruan, liga ere badaukagu, Jose Mari, arratsaldeon ez dakitzu, baina nago dagoeneko hainbeste txapelketetekin nazten hasia naiz, zer modu zabiltza? Arratsaldeon Josu, bai, ni ere pixka bat antzeko moduan, baina bueno, futbola ez da gelditzen, leku guztiatik dator, akaso batzuetan gehiegi, baina bueno, gabonetan ere eduki genuen pausa txiki bat, eta bueno, ja urte berriari ere erritmo hartuta, eta bueno, beste aste betez, ba, gure iritzia eta gure txorakeriak esateko gogoz. Atzokoan erre Eukopako jardunaldiaren, lehen partidak izan genituen, final zortzirenetako partidak. Hiru euskal talde izan genituen, baina pixka bat aurrerago, landuko dugu erre Kopako gaia, ondo baderituzu. Eta lehentxeago, gabonak pasa direla aprobetxatuz, baina oraindik ere neguko merkatua irekita dagoela jakinda. Errepasatu ditzakegu historian zehar eta azkeneko urteetan neguko merkatuan izandako fitxaketa esanguratsu batzuk. Esango nuke neguko merkatua askotan gaizki dabiltzan taldeek erabiltzen dute merkatu bat dela, akaso udan zehar ondo planifikatu ez diren talde horiek edota hobetzeko gauza asko dituztenak eta askotan neguko merkatuan azkar begiratuta hilabete batzutarako fitxaketa onak egitea ez da erresa izaten. Eta gainera urten, aipatu dugu behin baino gehiagotan, baina munduko kopa dugu, udan munduko kopa jokatuko da, eta noski, oraintxe bertan jokatzen ari ez diren jokalari askok, munduko kopan egon nahi badute, ohikoa da talde berri batzuk ere bilatu nahi izatea. Ez dakit, gaur egun esango nuke euskal taldeek egiten ari diren ligarekin akaso beharko luketela fitxaketaren bat, baina badakigu ekonomia aldetik ere nola dabiltzan taldeak oro har ligan, eta esango nuke mugimenduak izango ditugula, baina akaso ez gehiegi. Bai, arraroa da egia esan neguko merkatua, ez, askotan hori. Udan etxeko lanak behar bezain ondo egin ez direnean, laguntzen, zure talde hobetzeko laguntzeko dagoen merkatu bat da, baina ere, neguan ere, askotan, bere taldean protagonismo gutxi daukaten jokariak fitxatzen dira, edota utzita iristen dira jokariak, eta oso zaila iruditzen zain niri, horrelako merkatu batean fitxaketa batzuekin asmatzea. Beraz, egon dira fitxaketa honak merkatuan, baina ere bai egon dira sekulako, utxa izan dira fitxaketak, nik uste hoi gehiago izan direla fitxaketa honak baino, baina, eta ez balitzen bazera sekulako taldea, sekulako milioikadak ordaintzeko gaitasunarekin oso zaila iruditzen zaitela niri horrelako merkatu batean asmatzea, baina adibide txiki bat jarrita Manchester Cityk 60 milioi ordaindu ditu Semenyorengatik, Bournemoutheko jokalari afrikarragatik. Orduan, horrelako erraztasunarekin bai, ez gainera zure ligako talde bat ahultzen duzu indartzeko, baina talde txikiagoen artean zaila iruditzen zait, horrelako merkatu batean asmatzea, eta egon dira fitxaketa asko, eta baten agian aipatuko dugu bai. Asko gainera utzita izan ohi dira, azkeneko hilabete horietan utzita duzun jokalari bat taldean izatea, eta honek maila ona ematea
gertatu daiteke, behin baino gehiagotan, eta gaurkoan ere, bueno, plazaratuko ditugu adibide batzuk, baina gehienetan, hilabete batzuetan utzita dauden jokalari horiek, minutu gutxi jokatu eta berriz ere, askoren memorian inolako pisurik gabe eta ahaztuta ditugun jokalari asko izan ohi dira. Eta esan bezala gaurkoan ere errepasatuko ditu batzuk, nik denetarik ekarri dut gaurkoan, ondo atera diren fitxaketak, neguko merkatuko fitxaketak, beste batzuk akaso ez ziren oso arrakastatsuak izan, baina bat aipatzearren Atletik klubetik hasiko naiz, Mhm. jakingo duzu eta esango nuke oso ezaguna dela, baina Atletiken kasuan haien historiako fitxaketarik garestiena neguko merkatu batean eman zen. 2017-2018 denboraldiko merkatu hartan, neguko merkatuan, Realean jokatzen zuen Inigo Martinezen klausula ordaindu zuten, 32 milioi, eta orain arte horixe da Atletiken historian egindako fitxaketarik garestiena. Esango nuke Atletiken egindako urteak, bertan izandako urteetan maila oso eman zuela, ondarruko jokalariak, baina gero egia da, Bartzelonara musutruk joan zela, eta horrak aso, Atletikek, ez dakit, urte bete lehenago ero saltzeko aukera izan ez gero, esango nuke lehoiek ere nahiago izango zutela hor diru pixka bat irabazi, baina esan bezala, neguko merkatuan egindako fitxaketa bat. Bai, gogoratzen dut, Euskal Futbalean, ez bueno, zer esan asko eman zuen fitxaketa izan zen, Realean sekulako maila eman zuen jokari bat, bueno, eta egon den talde guztietan sekulako maila eman duen jokaria, nire Mhm. ustez, nire gusto pertsonerako futbolistikoki sekulako jokari izan da, eta, bueno, baina gehi da garai hortan, Reala momentu zail batean zegoen, eta, nahiz eta hori bere klausula osoa ordaindu zuen Atletikek, merkatuko azken momentuan joan zen, Realaren aurkari handi batera, eta, bueno, Donostialdean, ez zen, bueno, ez genuen, ez, guztiz ondo hartu, irteera hori, baina, bueno, bai, hori izan da, Atletik gainera, bueno, gego merkatu murritzagoa duela, eta aukera aprobetxatu zuen, Inigok batzuk ziotenez udan Bartzelonara joateko aukerak ies egin zion azken momentuan, eta, bueno, pixka bat, ez dakit, joateko ja nahi horrekin zegoen, eta Atletiken aukera pasa zen, eta bertara joatea erabaki zuen. Mhm. Atletiken kasuan beste adibide bat ere aipatu nahiko nuke, gainera azken asteetan nahiko sasoiko dabilen aurrelari bat. Aste bukaera honetan esaterako hat-trick bat, sartu zuen Sardineroko zelaian, beraz esango nuke badakizuela, zein den jokalari hau. Hat-trick bat Sardineroko zelaian, bai, badakit, baina orain txetzait izena etortzen. Bai, Realean esan. hasitako jokalaria, bere aita ere Bai, jokalari handia izan zen txuri urdinekin, bai, Kenan etzen. Kenan Kodro da. Kodro, bai, ez zitzan izena etortzen, bai. Hala da, Hori da. hala da. Kasu honetan ere neuko merkatu batean iritsi zen Atletikera. Egia da, 2019ko merkatuan hor, iritsi zen Atletikera. Ez zituen aukera gehiegi izan talde zuri-gorrian, guztira 27 partida jokatu zituen, 4 gol, baina, bere bibidean handiko nahi diren jokalari bat, Realean hasi zen, nola ez, Lagun Onaken utzita, ondoren Osasunako Arrobian Taxoaren, Osasunan, Alemanian, Suitzan, Danimarkan, hemen Kopenhagatik iritsi zen Atletikera, eta azken urteetan, Hungarian eta Turkian ibili da, eta urten esan bezala, ligako bigarren mailan dabil jokatzen, Zaragozan. Momentuz esango nuke, Zaragozako jokalaririk onena ez bada, onenen artean bera dagoela, eta aurten Aragoiko taldeak bigarren mailan gelditzeko aukeraren bat badu, Kenan Kodrori eskerri izango dela. Hemen ikusten dudaren arabera, 2017an, Bosnia-Herzegovinarekin ere jokatzeko aukera izan zuen, baina kasu honetan neguko merkatuan egindako fitxaketa bat izan da, Atletiken ez zuen arrakasta handirik izan. Bai, bere aita sekulako jokari izan zen, Realean jokatu zuen, eta golak egin zituen barra, eta Bartzelona fitxatu zuen. Eta bueno, gero, semea uste dut okerrez banago Donostian neukizuela, Mhm. bueno, bizirek ala hilik sekziorako urte batzuetan jokatzen jarraitzen badu, egia esan Bai. aukera hona da, sekulako bidaia egin ditu Europan zehar, bai, esan dezuen zela, Alemania jokatu, Danimarkan, Hungarian,
Hemen ere Azpeitian ere Atletiken, jokatu du, lagun honak, eh? bai, Ah, Atletiken eta Osasuna ere, Realaren arrobian ere okerrez banago, beraz, bai, bai, sekulako karrera, ez da bere ita bezen jokari hona izan, hori argi dago, baina, bueno, ba nahiko ez. genuke, zuk edo nik horrelako futbol ibilbidea dero, bai. Bai, nik sinatuko nuke, egia esan. Ba, bai, hori izan, eta egia esan, Kenan Kodro, bai, aurrekoan ikusi nuen, sorpresa eman zuen Zaragozak Sardinen eta 3 gol sartu zituen, eta, bueno, Mhm. ea ondo dio doakion Zaragozari, eta, bueno, ez Zaragozari, berkatu, Kenan Kodrori, bueno, Zaragozari, ez nahi, zor, jardin batean sartuko, bakoitzak bere gustu ditu, baina Kenan Kodrori honen aupa diogu, eta Zaragoza malin bada, beste leku batean, ba, ikusiko dugu, oraindikan 32 urte ditula esango nuke, eta badauka oraindikan urte batzuk baditu Mhm. futbol mailan da, ondo ibiltzeko. Halaxe da. Nik beste 3 jokalari baditut aipatzeko, baina ez dakit zuk Josemari, zuk aukeratutako jokalariren bat ere plazaratu nahi duzun. Bueno, nik onak edo txarrak baino gehiago, gehienak igual txarrera joaten dira, baina, bueno, kuriosoak, ez? Jendeak gehien gogoratzen ez dituenak, duela urte batzutako direlako, eta bueno, pentsa, talde hortako zaleak esango du, ostra, honek ere jokatu zuen, nire taldean. Ba, bueno, eta adibidez, hasiko naiz, Realetik hasiko naiz, adibidez, ez dakitzuk gogoratuko duzu, 2000 eta bost, 2006 denboraldian, ez barkatu, 2004 eta 2005 urte lehenago, udan Realeko fitxake eta ondio dezela Mikel Arteta iritsi zen Realera, bai, Gogoan dut. Donostiarra, etxera itzuli zen, inoiz ez zuen Realean jokatu, baina bueno, Glasgow Rangersen maila eman da gero, eta baita ere, bueno, PSG ibili zen, eta bueno, gero ja Realetikan Evertonera joan zen, eta Everton eta Arsenalen maila handia eman, eta gero ba, Arsenalen galitu zen entrenatzaile moduan. Baina bueno, Realean maila ez zuen eman, gol bakarra egin zuen, eta neguan joan egin zen, eta Realak ba, behar zuen ordezko bat, eta ez dakit gogoratzen duzun, zein fitxatu zuen. Auskalo, baina beldur naiz, garai hartan Realak edo zer egin zezakeen. Litxunso lehenago iritsi zen, okerrez banago, Lehenago, bai, beraz erdiraria, Auskalo norden, baina esango nuke jokalari oso ona ez dela izango. gutxi jokatu, nik uste realzale gutxi gogoratzen dutela, 12 partida jokatu zituen ez da gutxi, ba, 240 minutu, ez da inbeste ere ez. Glasgow Rangersetik utzita etorri zen, Euskarria, bat 81, segulako portea zegoen jokalaria, Dragan Mladenovic, Jugoslaviarra, ez dakit, gogoratzen duzun. Ez diot arpegia jartzen, egia esan, eh? Baina, bueno, Realean egundako milaka eta milaka jokalarien artean, esango nuke ez dela ezagunena, zale txuri urteinen artean. Ez, egia esan hori, da, amorrortuk egin zuen fitxaketa, bueno, ere ez zuen segulako dibilbide eduki, bere herriko taldean, Kraklebo herriko taldea jokatu zuen, gero Zemun taldean, gero Zemunetik ba, Belgradoko Izargorrian jokatu zuen, 2 urtez, Mhm. gero bertan salto egin zuen Glasgow Rangersera, han Glasgow Rangersek utzita bializion Realari, itzuli zen urte gehiago Belgradoko Izargorrira, eta bere azken 3 urteak Hego Koreako Incheon Uniteden egin zituen, beraz, ba, bueno, jokari bat inork ez nik uste zuela ulertu bere fitxaketa, eta Realean, ba, bueno, 12 partido eta gero, ba, itzuli zen, eta inork ez du gogoratzen, edo oso gutxi gogoratzen dute, bere Realean indako ibilbidea. Esan beharra dago ere, 17 partido jokatu zituela, Serbia eta Montenegroko selekzioarekin, gara hartan Begira. bateratua zeuden, eta bueno, bintzat, begira. Hortxe, kuriosidadea eta jendeak oroitzen ez duzuen, ba, Dragan Mladenovic, Realeko jokaria. Ez dakit nortzen garai hartan Realeko kirol zuzendaria, baina esango nuke Eskoziako ligaren jarraitzaile sutsua zela. Hasiera batean Arteta fitxatu bazuen eta ondoren hau, ba, ziur aski igande arratsaldetan ba, punta-puntako ligak ikusi beharrean, Eskoziako liga ikusiko zuen, eta hortxe fitxaketak. Bai, Eskoziako ligak beti ukidu fama, ez? Gogorra, baloi luzeak, bigarren jokaldi asko, ez? Futbol kalidazko futbol gutxi, ba, bueno, Arteta bertan ikusiko zuen jokari desberdin bezala, ze oso jokari teknikoa eta gona zen. Eta esaz duten, bueno, Arteta etorri da, ez du funtzionatu, ba, agian handagoen serbiar batek funtzionatuko diogu, eta behar dugun maila emango diogu, baina ez zuen
ez zuen asmatu Realak fitxaketa honekin, eta bueno, bintzat, urte hortan, salbatzea lortu zuen Realak. Ba enuen ezagutzen, begira. Nik realean beste jokalari bat aukeratu dut, hau bai ikaragarri ezaguna, gainera, bueno, rekord liburu guztietan ere azaltzen den jokalari bada, Uruguayen jaiotakoa, Washington Sebastián, Abreu Hombre, Gallo, alegia. Abreu, jokari buska. Ez dakit zehazki zenbat klubetan jokatu duen, badakit bera daukala errekorra, baina hau ere pasatzen Realetik, nik oroitzapen oso onak ditut, egia da 18 partida soilik jokatu zituela, baina 11 gol egiteko gai izan zen, naiz eta ez zuen Realaren helburu nagusia lortu ez, helburua bigarren mailatik lehen mailara itzultzea zen, eta 2009 urtean iritsita, esan bezala, 11 gol egin zituen, baina ezin lehen mailara igo, eta nik bereziki gogoratzen dudan eguna Xerezen aurkako partida Bai, hori da, Txapinen jokatutakoa, Realaren kamiseta berezi horrekin, niri pertsonalki gustatzen zait, berdea eta horia, eta bertan, bueno, hatrika egiteko gai izan zen, jokalari honetan berezia, eta, bueno, beti jokatu nahi zuen 13 zenbakiarekin, eta horrekin ere historia polita du Realean, bai. ligan 13 zenbakiarekin atezainak soilik jokatu dezake, bera tematurik zegoen, 13a erabili nahi zuela, eta azkenean, 18 aukeratu zuen, baina zortziaren erdialdean marra txuri batzuekin, nolabait zortzia zatitu, eta bi hiru bezala bueno, planteatzeko eta behintzat irudikatzeko aukera izan zuen, eta berak zioenez, naiz eta 18 izan, 13arekin jokatuko balu bezala zen. Beraz, tipo berezia, eta nola ez, hau ere neguko merkatuan iritsia. Bai, bere ez izena zeo zergatik izan zen loko Abreu, ezta? Sekulako ibilbide arraroa, honek bai arraroa, ze amaika Bai. taldetan ibilita, amaika esare darako, baina amaika baino asko zaiagotan. Eta bueno, Realean egia da maila eman zuen, pena da Realak urte hortan ez zuela, igoeratik urruti ibilizan, baina bueno, neguan iritsi zuten egin zituen bere golak, oso horrelari klasikoa, areakoa, remotatzailea, eta bueno, gero Realetik kanpo 2010ko mundialean gogoratzen dugu ere, Ganaren kontra azken Mm. penaltia bota zuen, Uruguai giaia kanporatu egon zenean, azken minutuan lortu zuen, berdinketa ez, Luis Suarezek hori atepean eskuarekin atera zuen baloi bat, gorri Hori da. atera zioten, penaltia huts egin zuen ganak, eta penaltietan irabazi, eta azken penaltia hori, Abreuk panenka moduan bota zuen, eta bai, eta urrengo txandara pasatzen Uruguaitarrak, eta hori Realean, aipatu ezun partidu hori, Xerez urte hortan lehenengo mailari gozen, lehenengo postuan, sekulako urtea ginez, eta Realakan utxe eta hiru irabazi zion. Utxe bat eta hiru agian, ez goratzen baina hori, Abreuk 3 gol eta sekulako partida onak egin zituen. Bai, eta, bueno, Abreurekin bukatzearren, bere kirol ibilbidea jokalari bezala amaitu ondoren, entrenatzaile bezala hasi zen, eta gaur egun ere entrenatzaile bezala dabil, El Salvador, Uruguai, Bolivia, eta Perutik pasa dagoeneko entrenatzaile lanetan, eta gaur egun Mexikon dabilela dirudi, Tijuanan, beraz, bueno, ez dakit nolakoa izango den entrenatzaile moduan, baina, bueno, partida batzuk dagoeneko baditu, esperientzia asko, eta nor daki etorkizun batean, Uruguaieko selekzioarekin eta Realarekin ikusi dezakegun aulkian. Auskalo, baina gai gertutik jarraitu beharko zaio, ze ez du inor lasai uzten horrelako jokari batek, eta sekulako ibilbide okiko du, entrenatzaile bezala ziur ere. Nik beste bat daukat, bueno, nik aipatzen baizut jokari bat, Ajaxen, Interren, Arsenalen jokatu duela, urrezko domina irabazi duela joku olimpikoetan, Herberetako liga irabazi du, Premier Liga irabazi du, Txapeldunen liga irabazi du, UEFA irabazi du, eta Afrikako futbolari izan da 2 urtez, ez dakit, jakin dezakezun zein zari naizen? Jose Mari, nik esango nuke, bueno, hau entzulek ez dute jakingo, baina programa ez du aurretik prestatzen, bakoitzak bere jokalariak aukeratzen ditu, Bai. eta esango nuke jokalari berdina aukeratu dugula, kasu honetan okerrez banago Juanko Kanu
aipatzen ari zara, Bai, Nigerian jaiotako izarra, baina kaso ez bai, duzu bera aipatu nahi, baizik eta bere hori anaia. da. Bai, Bai, ba, hori bai, bai. esan behar nizun, bai, anai bat baino gehiago direla, baina, bueno, jokalari buska izan dakoa Kanu, gero Interren bihotzarazoak direla eta, ba, pixka bat, futbolean arazoak izan, baina gero Arsenalera itzuli zen, eta sekulako maila eman zuen, baina bai, anai bat gaztea zeukan, Christopher Kanu, eta nik ez nekien, hau, eta, bueno, pixka bat begiratzen eta ibili naiz, eta, bueno, ba, Ajaxen arrobira iritsi zen ere, Nigeriatik atera eta gero, eta bueno, 2000 eta bat, 2000 eta bi denboraldian, ba, ez nuen gogoratzen, baina Ajaxek utzita biali zuen Alabesera, eta bueno, ba, ez dakit Alabesek pentsatuko zuen agian, ba, nahiaren futbol doai berdinako egiko zituela, baina, bueno, ba, neguan iritsi eta denboraldi bukaera arte, 5 partida bakarrik jokatu zituen. Mhm. Halaxe da, bai, bai. Askotan esango nuke bi nahi direnean, bat oso ona denean eta bestea kaso punta-puntako ez denean, beti norbaiten anaia izango dela, ez? Eta gutxitan deituko diote bere izenagatik, baizik eta kasu honetan, ziur aski Juanko Kanuren anaia bezala ezaguna izan da. Eta ez dakit historiarekin amaitu duzun, baina Kanuren inguruan nik, bueno, beste historia berezi bat aurkitu dut Alabesen egondakoa. Bai, aipatu lasai, bai. Ba, 2000 eta, ez dakit ze urte izan zen, bai, 2002 eta bi urteko neguan, hor, neguko merkatuan, Alabesek Gustavo Lombardi fitxatu zuen, River Bai, Plateen ibilitako jokalaria. Noski, hemen asmoa Kanu ordezkatzea zen. Arazo bat izan zutelako Kanurekin. Ez dakit, irakurri duzun ze arazo izan zuten Kanurekin. uste dut lehen zehoz irakurri dutela, baina bai, entzungo dizut, gustora. Dirudienez, gure lagun Kanu, neguko merkatu iritsi zenean, eta pixka bat neguko oporrak iritsi zirenean, jokalari guztiek bezala, egun batzuk zituen libre, oporraldia zuen, eta ez hori bakarrik, 2002 urtean Afrikako kopa jokatzen zen, Nigeria bertan zegoen, eta Christopher Kanuk etzekien deialdian egongo zen ala ez. Gauza da, abenduaren 31ean jokalari guztiak entrenatzeko deituta zaudela, eta Christopher Kanu etzen bertan azaldu. Alabesek, bueno, deiren bat egingo zion, eta Christopher Kanuk azaldu zuen Afrikako kopa jokatzear zegoela, eta horretarako prestatzen ari zela bere selekzioarekin. Kontua da, Mhm. selekzioaren deialdian, 22 pertsonako jokalariren deialdi bat izan zen, eta Nigeriako deialdi horretan ez zegoen Christopher Kanu. Beraz, bueno, Alabesekoak kezkaturik eta aldi berean harriturik zeuden, ez zuten ulertzen, zergatik ez zen iritsi Christopher Kanu, eta kontua da, egun batzuk beranduago iritsi zela, iritsi behar zuena baina askoz ere beranduago, eta argudiatu zuen berandu iritsi zela malaria zuelako. Noski, Alabesek ikusita, egun batzuk lehenago iritsi behar zuela, ez zuela abisurik eman, eta gainera Nigeriako deialdi horretan ez zegoenez lehenago iritsi behar zela, bueno, ez zuen pentsatu bere aitzaki hau egia zenik, eta kontratua etetea onena zela pentsatu zuten, eta horrelaxe amaitu zen Kanuren ibilbidea Gasteizen, eta horregatik iritsi zen ondoren Gustavo Lombardi. Beraz, bueno, bere anaiaren ibilbidea ez zuen izan, akaso, baina Ez, historia kontatzeko izango ditu Christopherrek. bai, egia esan bai, bira, bai, enekien oso ondo historia hori, baina nik aipatu dut begiratzen egin naiz, ez gogoratzen alabesen ibili zenik, bueno, enekien, Kriskanu nor zen, nuan kokanu gogoratzen nuen, baina bai, gertatzen dira horrelako historiak, eta aipatu dugun askotan neguko merkatuan, ez dakizula zeo oso ondo ze fitxatzen duzun, baina beharra dituzu taldean, eta bueno, gero ere, bere ibilbidea ere etzen askoz hobea izan, buelta asko eman zituen futbolean Europan zehar, baina Ajaxek pare bat bizpahiru sesio eman zizkio, baina inoiz ez zuen
leku aurkitu, Alabesetik Herberetan jarraitu zuen utzita, gero Ingalaterrako hirugarren mailan ibili zen, bukatu bero Norvegian eta azkenean bere hasierako taldean Nigerian amaitu zuen, beraz, hori, ez zuen inoiz lortu futbolean arrakasta handirik edukitzea, baina bueno, hortxe, nuan kokanuren anaia zela esanez, ba bueno, engainatu zituen talde batzuk. Ez zen ibilbide oso paroa izan, baina, bueno, ziur bere anaiaren ondoan egoteak ere lagundu ziola, eta dagoen tokian ere, ba, honen haupa diogu. Hau akaso, ba, abreu bezalaxe, hariko da entrenatzaile moduan, Nigerian edo eta Euskal Honon, akaso Gasteizen dabil. Kalo, jakineko nuke ibiliko den gaur egun. Christopher Canu, baina bueno, nik hemen ere bai aurkitu, bueno, jokari bat. Bueno, ezakit gogoratuko duzun, Liverpoolen Real Madriden arroitik atera zen, eta Liverpoolek bere arroira. Eraman zuen, beraz, promesa handia izan zen jokalaria, eta 14-15 denboraldian Liverpoolek Eibarrera utzita eraman zuen, Eibar lehenengo mailako lehenengo urteetan zebilen, eta Ibarrera. jokari zentral bat, sekulako jokari puxka. La Fabrika nazia, ondoren Liverpoolera. Herkulesetik fitxatu zuen Real Madridek, juveniletan, eta juveniletan pare bat urte egin eta gero Liverpoolera joan zen. Lehenengo Boloniara utzita bidali zuen, han ez zuen asko jokatzen, beraz, eta denboraldi erdian, zesioa moztu, eta Eibarrera bidali zuten. Espainiarra dela imaginatzen dut. Bai, baina hori golan jaiota, hori jaiotako gizasemea, baina ez dakit, oraintxe bertan galdutan abil. normala ezakidea, Josu. Zenbat Ze- partida jokatu zituen Eibarren? Hortara nindoan, FIFA ez zuen bere izen ematea onartu, eta 6 hilabete eman zituen Eibarren jokatu gabe. Rafa Paez. Rafa Páez. Bai, Eibarre 1984an jaiotako mutila, oraindik gaztea dago 30 urte, baina gaur egun talderik gabe dago oraintxe bertan. Berezken taldea San Fernando izan zen, lehen lehen federazio mailan, baina hori, Eibarrek, bere atzealdeko arazoak hobetzeko fitxatu zuen, eta atzealdeko arazoak hobetu horrez, areagotu egin zituen horrelako fitxaketa ustelo bat egin. Enuen ezagutzen, baina zigorra benetan, Bai, enez gogoratzen hori, FIFaren zigorra izan zen ez dakit zehazki orain zergatik, baina eta gero kuriosidade bezala, 17-18 denboraldian Alavesek fitxatu zuen, baina Alavesen debuta egin gabe Istra taldena, egoa Ara? lehengoen, egin genien Aratzi elkarrizketa, Istran da biela, eta Istrak Alabesekin dakin daukan Bai. konbenioa aipatu genuen pixka bat, eta Istrara zeituta utzita joan zen 2019-tik 2021 batera. Gainera, esango nuke Jose Mari ez dakit horrela den, baina Aratzekin elkarrizketa egin genuenetik, Istrak ez duela porrota ezagutzen, ez duela galdu, halaxe da, hementxe begiratzen ari naiz, eta berdinketa bat eta bi garaipen ligan, oraintxe bertan Kroaziako futbola eta Kroaziako liga geldi une batean dago, oraintxe bertan gaur bertan jokatu dute lagun arteko bat, esaterako, baina hau ere irabazi dute, eta hau diot gehien bat, gurekin elkarrizketa bat egin nahi badu talderen batek, jokalarien batek, edo entrenatzaileren batek, Aratzekin behintzat, sorte ona eman diogu, eta elkarrizketa egin zuenetik, ez dute galdu. Hemen, Rafa Paezen kontuari pixka bat amaiera emateko, nik esango nuke benetan FIFaren zigorra ez zela 6 hilabetez jokatu gabe egotea izan, baizik eta 6 hilabetez Eibarren bizi behar izatea, ez? Izan zela zigorra, kaso. Bai, egia da, egia ez, Liverpooleko zen, baina Bolognan ibili zen, Bologna egia da, bizitzeko egian leku bai izango zen, baina, egia da, Eibarren 6 hilabete jokatu gabe, garaia hortan ez zituzten orain dazkaten kinun instalazioan, ez da 10 urte berte besterik pasaz diren, baina, eta, ez dakit zer egin gauzuen, 6 hilabete Rafa Paezek Eibarren, baina, hortxe, anekdota, beste akats bat, neguko merkatuan, hainbat eta hainbat egin dituztena euskal taldeek, Rafa Paezek 0 partido jokatu zituen, Eibarren.
Hemendik barkamenak armaginei, broma bat besterik etzen. Eta nire zerrenda amaitzeko jokalari puska batekin ator. Esango nuke oso oso oroitzapen onak utzi dituela Iruñean. Gu nahiko gazteak ginen, berak bere urte horrenak izan zituenean, baina nik oso oroitzapen onak ditut. Neguko merkatu batean iritsi zen, zehazki 2002 urtean, Osasunara, eta nola Ea, ez, bera ea berdin ez gabiltzan ere, nik ere bat dugu ez dakit uste, agian berdin izango da. nire kasuan Afrikarra da, jokalaria. Real Madrid gola egin ziren, ezta? Esango nuke baietz, bera izan zela. Bere, bere bigarren partiduan, bai, Italian karrera handia egindakoa, bueno, handia, luzea. Beste bat, Ah, beste bale, bat da ez da nire. berdina, bale, orduan, bai, segi, bai. Nerea kasu honetan Pierre Akile Huebo, Ah, ostra, bale. jokalari handia, 1982 urtean Kamerunen jaiotakoa. Nik enekien esaterako bera oso gaztea zela, 17 urte zituela Uruguaiara joan zela, jokatzera. Ez dakit Tacuaren Bo taldearen kirol zuzendaritzan nortzegoen eskautin lanetan, baina Kameruneko ligan eskautin lanetan ibili eta kile huevo aurkitzea, basako nuke ikaragarrizko meritua dela. Hortxe Bai, hasi zuen bere kirol ibilbidea, Uruguayen, Tacuaren Bo taldean, hurrengo denboraldian Montevideoko nazionalek fitxatu zuen, talde handia, eta bertatik iritsi zen Osasunara, esan bezala 2002 urteko neguko merkatuan, naiz eta aurreneko hilabetetan Osasunarekin debuta egin aurretik, zuzenean Leganesera joan zen utzita. Bertan ez zuen beste munduko ezer egin, 7 partida soilik jokatu zituen Madrilen, golik ez, baina ondoren 2003 urtetik 2007 urtera, 128 partida jokatu zituen gorritxoekin, guztira 23 gol, ez da ikaragarrizko bataz bestekoa, baina esango nuke oso oroitzapen onak utzi dituela Iruñean, eta ondoren urtea askotan zehar, Turkian jokatu zuen, bertan bai egin zituela gol asko, baina esan bezala, oso oroitzapen onak utzi ditu jokalaria esango nuke. bai, egia esan ligako klasiko bat, ezta? Kamerundarra, Kamerunekin asko jokatutakoa, Mhm. ligan, hori, Leganeseko ez dut gogoratzen, baina bai, Osasunan eta Mallorcan maila handia emandakoa. Eta Turkian okerrez banago, Fenerbahtzen eta Istanbul Başakşehirren ere ibilitzen, eta bietan golak egiten, eta Txapeldunen liga jokatzen maiz. Bai, eta berandu isago Osman Lispor eta Gaziantep taldeetan ere izan zen, beraz, Turkian handiko nahi zen. Bai, Turkian, Espainiako ligan, Euskal Herrian, Balearretan, eta bai, berri esan, bai, segulako talde puntakoetan ibili gabe, baina ibilbide handia egindako jokaria eta gol asko sartutakoa. Mhm. Halaxea, hau zen ere azken jokalaria. Bai, nik, bueno, pare bat ditut, batez ere hau, bigarrena da Inigo Martinezen kaso antzeko bada, baina bai, bat neukan hemen ez nuelako gogoratzen, eta ikusi dut, eta, bueno, Laziotik utzita iritsi zen Osasunara 2002-2003 denboraldian, Laziok urte hortan bertan 6,70 milioi ordaindu zituen, eta ez dakit, Juventusen arroian hasitako jokaria, Italian hainbat eta hainbat taldetan, horrelako Italian asko ikusten dira jokari italiarrak hainbat eta hainbat taldetan jokatzen, eta hori Juventusen jokatu du, Genoan, Kievo Veronan, Lazioan, Fiorentinan, eta baina bera bolikostakoa da, 4 urterekin italiar familia batek adoptatu zuen, eta izena ere italiar hartu zuen, eta Cristian Manfredini, ez dakit gogoratzen duzun, ez dut uste? Ez dut gogoan, baina, ibilbide txukuna egin du. Egia esan ez dut gogoratzen izena ez zait ezaguna egiten. Gutxi jokatu zuen puntako taldeetan, baina Osasunak utzita lortu zuen garai hortan, debutarria zorren 15 minutu inguru jokatu ostean, bere lehenen partidua titular bezala etxean jokatu zuen Real Madriden kontra, ezkerre galean baloi hartu, Mitxe Salgadori tunela egin, eta ezkerkada batez sekulako gola sortu zion, Iker Casillasi. Sekulako emozioa bere debutarekin Osasunan, baina 11 partido jokatu zituen, 0,75 minutu, eta hori izan zen bere gol bakarra.
Ondo dago, gogoratzea, horrelako jokalariak, hau ere akaso bizirik alaik sekziorako apurposa litateke, eh? Nik enuen Bai, ezagutzen, esango nuke, bueno, gure entzuleen artean ere ba, asko dakitenen entzuleak ditugu, bai, esperientzia handiko entzuleak, baina, bueno, ondo dago jakitea, horrelako jokalari bat ere pasatzela Euskal Futboletik. bai, esango nuke Osasuna zaleek ere asko agien ez dutela gogoratuko, baina bueno, bai. Guztira hori, 151 partida jokatu ditu Italiako lehenengo mailan, 104 bigarrenean, 156 hirugarrenean, eta bueno, eta gero Ligan 11, UEFA ere 10 partido, Txapeldunen Ligan 4, beraz, bueno, Mhm. egin du karrera, inun lekua aurkitu gabe, baina bueno, hortxe, Osasunan eduki zuen bere ibilbide txikia, 11 partidatan gol bakarra, bere bigarren partiduan, sagarren jokatu zuen lehenengoan, eta norbaitek ikusi nahi badu, YouTubeen edo gola bertan dago, Cristian Manfredini Real Madrid gol jarri, eta sekulako gola sartzen du egia esan, baina bueno. Eta neukan azkena, bueno, azkena azkar batean errepasatzeko, Inigo Martinezen kasu antzekoa, baina ez zuen Inigo Martinezen maila eman, 2005 denboraldia eta gero, Atletikek, eta oso modu polemikoan edo, klausula ordaindu, baina gero fitxaketa epaitegietara joan zen, Bai. eta bueno, realean maila ona ematen hasi zen arrobiko jokaria, eta gero Atletiken, ez zuen egia esan maila ondia eman, denbora bat jokatu gabe egon zen, fitxaketa guztiz legala izan omenetzelako edo, baina bueno, Atletiken oso gutxi jokatu zuen, Eltxera juntzen utzita, Albazetera, Salamankara, baina bueno, realean egin zituen bere partidu honenak, eta hemen 8 partida jokatu zituen besterik ez, baina bueno, denok gogoratzen dugu Mendaroko jokaria, Iban Zubiaurre Urrutia. Bai, kasu oso polemikoa izan zen. Horrelako adibide gutxi ditugula esango nuke ez, horrelako kasuain polemikoak eta kontratu kontuekin hainbesteko gorabehera izandakoak. Hemen ez dakit ziur neuko merkatu batean izan zen, ala udako merkatu batean, ni ere Esan, begiratzen ibili naizelako, esango baina, nuke, bueno, nagugan izan zela, bai. ezagutzen ez duerentzat, baitugulako baita ere entzule nahiko gazteak, begira ezatela, oso fitxaketa interesgarria izan zelako, behintzat oso berezia, eta dokumentazioa eta informazioa ez da faltako interneten Iban Zubiaurreren fitxaketaren inguruan. Bai, hori ipaten nuen, Inigo Martinezekin asmatu zutela, baina honekin ez. Eta hori, orentxe du sartu dizu, baina ia ziur izan, negoen izan zela. Beraz, hori. Eta, orduak pasa genitzazke, neguko fitxaketa Bai, aipatzen, batzuk onak, besteak txarrak, ez ezagunak, eta, bueno, egia esan neguko merkatuak ere askorako ematen du, hilabete bat soilik irauten du, baina askorako ematen du, baina, bueno, nahiko, nahiko fitxaketa arraroak eta desberdinak ekarri ditugu, eta gero norbaitek entzulek aipatu nahi behituzte, sare sozialetan, beldurri gabe ere botatzea beraien izenak, eta alaxe guk da. guzti handiz jasoko ditugu. Hementxe, utziko dugu neuko merkatuaren tartea, besteak beste neuko merkatu honetan martxa egin duen Umar Sadiki ere zorte ona diogu, eta goazen erre parekin. Atzo bertan izan genituen hiru partida, erre kopako hiru partida, final zortzirenetakoak. Esan dugu, hiru euskal talde zeuden, eta horiek dira guri gehien interesatzen zaizkigun partidak. Alde batetik, goazen Leonera, nahi baduzu lehenik eta behin, partida erua izan zen. Leoneko kultural hiru, Atletik lau. Esango nuke ez genuela partida ikusteko aukera izan, biok Reala eta Osasunaren arteko partida ikusten ari ginelako, baina, bueno, ni pixkanaka hasi nintzen markagailuak ere begiratzen, Realeko partida ikusten nuen bitartean, eta ikaragarrizko ezustekoa, lehen zatian, hiru eta hiru. Bai, bueno, egia da ez dela Atletiken urtea izaten ari defentsiboki, eta bueno, orain kopan Ourensen kontra sufritu zuen, orain Leongo kulturalen kontra jokatuta maila bat altuago zegoen taldea zela, bueno, gauzak hobeto egin marko zituen, eta ez zituen berezeki ondo egin, baina bueno, 58 minutua lehen zatian Sanzetek 3 eta 3 lortu zuen, eta bueno, partida bintzat berdinduta joan zen
atxeden aldira, partida oso ona, naiz eta etzen partida oso ona egiten ari Atletik, eta bigarren zatia eta hasi eta 10-11 minutura Aitor Paredesek txartel gorria ikusi zuen. Bai. Atletik sekulako arazoetan sartu zen, baina txartel gorria, bueno, ba, epaileari zerbait itxusia esan omen zion, hori da bintzat irudietan ikusten dena, ez nahiz Mm. gobetzen zehazki esan zion, baina, bueno, hori ere askotan ikusten da epaileari da zer esaten zaio, eta batzuetan ez dizu jarabonik egiten, eta beste batzuetan, ba, kalera biatzen zaitu. Alare Atletikek lortu zuen luzapenara iristea, luzapena hasi eta berehala gola egin zuen Kulturalek, barra sartu zen, ze gogoratzen dugu laudela lehen txanda kopan barra erabiltzen dena, barrak zezkotzat eman zion gola Kulturali, Mhm. eta azkenean, ba, lehen zatia, prorrogako lehen zatia amaitzea hartzela, penaltiz berriro ere, Unai Gomezek gola egin zuen, eta lortu zuen Atletikek 10 jokalariekin aguantatzea, eta sekulako sustoa eraman ostean, ba, behintzat, final horrenetara pasa dira, Ernesto Valverderen mutiak. Bai, ikaragarrizko sufrimenduarekin, nik pertsonalki pentsatzen nuen Atletikek zertxobait errezago irabazteko aukera izango zuela, baina noski, final hamaseiretan ere etxetik kanpo jokatu behar izan zuen Ourenseren auka, zelaia oso gaizki zegoen eta partida hartan ere luzapenera joan behar izan zuten, prorrogara. Atzo ere antzeko zerbait, lehen zatian beti markagailuan atzetik, bat eta huts, bi eta bat, hiru eta bi, eta etxetik kanpo ez da erraza markagailu horri buelta ematea, eta zuk aipatu duzuna, gainera Paredesen txartel gorriarekin, nik hor kanporak eta esango nuke asko zaildu zitzaiola Atletiki, eta meritu du handiko partida dela, bat gutxiagorekin etxetik kanpo, naiz eta bigarren mailako aurkari bat izan, horrela luzapenera iristea, eta ondoren Nico Williamsi egindako penalti bati esker, Unai Gomezek sartutako golari esker, 3-4 irabaztea, ez dela gutxi, eta datorren kanporaketan ere, meritu handia emateko partida izango dela, kontuan hartzeko modukoa. Naiz eta hurrengo kanporaketan ziurraski, bigarren mailako talderik akaso ez dugun izango. Gaur okerrez banago Albacetek jokatzen du, bigarren mailako taldeak. Eta Bai. bihar Racingek Barcelonaren aurka jokatuko du, baina, bueno, esango nuke printzipioz bi talde hauek hurrengo fasera pasatzeko gauzak oso zail izango dituztela, eta hau esan da, bueno, Atletik hurrengo fasera, eta ez da gutxi. Bai, hori da. Bueno, bigarren mailako beste taldea Burgos da ere, bihar Halaxe da, osteguna bai, jokatuko duela, Valentziaren aurka. Bueno, Valentziara ez dago montuen batean, beraz hori partida hori irekiago espero da, baina printzipioz. bai, Hori izango dira bigarren mailako taldeak, atzo ere Atletico Madridek utxeta bat irabazi zuen Riazorren, sufrituta, Deportiboren kontra, Griezmannek falta sartutako sekulako gol bat eta gero, beraz, maila erronda hauetan ja ez dago partido erresik, eta Atletikena ikusi zen Kuko Zigandak partido bezperako prentxaurrekoan esan zuen, bez, bera aipatu zion kazetari batzek, partido polita zela beretzako, eta bueno, berak esan zuen, polita baino gehiago, bueno, sentsazio arraroak zituela ez, bera Atletikeko zalea dela, Atletikeko bazkidea dela, baina irabazi egin izuela, orduan, hori, ez, pixka bat. Ez zakit erru sentsazio hori ez, baina Atleti zalea naiz, baina irabazi egin nahi diet. Eta bueno, zorian egon zen, lortzeko, baina azkenean Atleti final horrenetara. bai, futbol profesionalean esango nuke askotan gertatzen direla horrelako momentuak, azkenean badakigu bai internatzaileak eta bai futbolariak bereziki azken urteetan handikona ibiltzen direla, eta oso gutxi direla, haien arrobian ezi, hazi eta gainera zaletu izandako jokalari horiek bertan geratzen direnak etxean, haien ibilbide guztia eginez, oso gutxi dira, eta gainontzeko guztiek, bueno, haien kirol ibilbidea jarraitzeko kanpoan aukeraren bat bilatu behar izaten dute, eta askotan horrelako kasuak ere ematen dira. Beste partiduari dagokionez, bueno, zer esan, Euskal Derbia genuen anuetan, Realaren eta Osasunaren artean, nik lehen zatiko 30 minutuak nituen ikusi, enuen aukerarik izan, eta
esango nuke bi partida oso ezberdin izan zirela, ez? Okerrez banago Josimari, lehen 15-20 minutuetan Osasuna nagusi eta gainera asko asmatzen, Moncayolaren gola ikaragarrizko gola iruditzen zait, oso erremate zaila horrarea ertzean, eta gainera eman zion indarra eta norabidea ematea oso zaila zela, baina hortxe, utxe eta bi jarri zen markagailuan Oyarzabalen golarekin, bere atean egindako golarekin, eta, bueno, gu realtzalea gara, hori alaxea da, nik esan izun oraindik esperantza banuela, eta lehen zatian ere izan zituen aukerak realak, pixka bat markagailuari buelta emateko ez, baina behintzat atxeen aldira bat eta bikoarekin joateko, ez zuen asmatu, eta azkeneko ordu laurden arte, ez zuen goli sartzeko aukerare izan. Ez dakit nola bizi izan zen onzuk Josemari estadioan bertan. Bai, ni zelaian egon nintzen, eta egia esan, bueno, ikuslearentzat partida, emozioz beteriko partida bat. Gero ezkernera ezkergaldean zegoen gizonak, mugikorrean atleti eta kulturalen partida jarrita zekan, beraz, bueno, pixka bat egon nintzen beste partidura, baina bai, partida hasi eta berehala, Realak aukera garbi bat eduki zuen, Oyarzabalen buruka bat eta gero, baina gero Osasunak bi gola egin zituen berehala, lehenengo gola sekulako Aion Moncayolak, eta Realaren partio hasiera etzen batera ona izan. Eta Osasunak, bueno, auki zituen lehenengo bi aukerak asmatu zitu, bueno, bigarren Oyarzabalen kutxa egin zuen, eta bere atean sartu zuen gola, Mhm. eta gero Barrealak, zirudien nahi eta ezin zebilela, bueno, joko aldetik bai, nik ere behintzat Mataratzorekin joko aldetik ikusten diot, pixka bat, ez dakit, bueno, erraztasun gehiagorekin jokatzen duela, eta aukerak sortzeko aukera gehiago dituela, baina gida Realak ere, lehen gurtean Imanuelekin bezala, naiz eta Oyarzabal, ni oso Oyarzabal zalean naiz jokari bezala, baina ez daukala segulako golegilerik, eta nik uste Realak hori azken urteetan faltan bota duela, eta baina azkenean Turrientesek egia da Mataratzurekin maila handi batean ari dela jokaria Turrientes zelaira sartu eta azkar area kanpotik sekulako gola sartu zuela, Realak bultzatzen jarritu zuen, eta azken minutuan Igor Zubeldiak berdinketa lortu zuen. Esan beharra dukat, berdinketa hori, nik esan nire ondoko lagunari esan nion, Torro eta Katena sartu zituen batera, lesio lizu zelaira esan nion. Horrelako aldaketak egiten, partidok galdu egiten dira. Bi jokari handi, defentsibo, atzetik baloiak ateratzeko, baina sartu eta berehala, Realak txaleta txarren buruka datekin sartu zuen, baina jokoz kanpokoa izan zen, eta hortik gutxira, pare bat aukera nahiko garbi eta gero, azkenean Igor Zubeldiak berdinketa, eta gero, luzapenean, naiz eta Osasunak eduki zituen aukerak, langera bota zuen Budimirreko bat, eta gero Realak penalti bat utzi egin zuen, baina Osasuna berez zelaian sartuta, penaltietara iritsi zen partidua, eta hor, agertu zen gaueko eroi berria, eta noetako eroi berria, Unai Marrero Azpeitiarra. Bai, eta nolakoa den futbola, eh? Osasunak denboraldi guztian zehar ez du garaipenik lortu ligan, etxetik urrun, bi Mhm. puntu soilik lortu ditu, bi berdinketa Mallorcaren eta Oviedoren aurka, hau da, beko postuetan dauden bi talderen aurka soilik lortu du punturen bat, eta atzo garaipena hortxe izan zuen, etxetik urrun, baina atzo ere ez zuen, azken momentu horretan atzean asmatzeko aukerarik izan, esango nuke Aitor Fernandezek ikaragarrizko partida egin zuela, Bai, eta Realak lehenago gola sartu ez bazuen besteak beste Aitorren lanagatik izan zela, baina oso gertu izan zuen talde gorritxoak garaipena, eta azken momentuan ihes egin zion. Gainera, noski, huts eta bi markagailuan jarrita azken unean horrelako gol bat jasotzeak ere animikoki ikaragarrizko eragina izan ohi du, eta horrelako partidetan, kanporaketetan luzapenean oro har betik gora datorren taldeak irabazten du. Egia da aipatu duzun moduan Oyarzabalek penalti bat huts egin zuela, eta horre esango nuke animikoki erreala betik gora zetorren momentu horretan horrek ere pixka bat aldatu zuela partidaren norabidea luzapenean, baina, bueno, penaltietan esan duzu, Marrero oso ondo ibili zen, Zakarianek bere aukera izan zuen eroia izateko, baina, bueno, Rusiara misil bat bidaltzea erabaki zuen, bai, beraz, bueno, eskerrak Marrero finibili zela, baina Rusiarra etzen finibili. bai, ez egia da, entrenatzaile
estatuador bat, eta jokalari errusiar bat, eta errusiarra penaltia zeruetara bialtzen, horrelako, bueno, txorakeriak bota daitezke, baina, bai, esan dezuna, animikoki bat zuten Reala gora zetorrela, baina luzapenean penaltia eduki zuen Oiarzalek utxe egin zuen, eta hor animikoki ere bazirudien errela izango zela eroriko zena, Mallorcaren garai harteko partida hortako mamuak agertu ziren, anoetan momentu batean, eta hori, baina azkenean, ba, nik uste joko adetik naiz da Reala hobea izan, ba, Osasunak asmatu zituen bereak, eta ba, eliminatoria beraien alde erortzeko zorien egon zen. Baina, bueno, bien artean, azken urteetan, eliminatoria asko egon dira, Bai, baina guztira, historian zehar, 11 izan dira, Errege Kopan Osasuna eta Errealaren kontra, Osasuna eta Errealak elkarren aurka jokatu dituzten kanporaketak, eta 11 horietatik 10 irabazi ditu Realak. Ez datu esanguratsua, pentsa, Osasunak bai. irabazi zuen bakarra 1986an izan zen. Eta beste batu datu bat ere, zu jaio gabe zinen, baita ni ere, Realak azken kanporak eta penaldietan irabazi zuena 1989an izan zen Sabadellen aurka. Geroztik, Numantziak, Mirandesek, Zamorak eta Mallorcak eliminatu ditu Realak penaltietan. Eta hortik ere irakurri dut, okerrez banago Europako txapelketaren batean ere penaltietan kanpoan geratu zela Reala, baina, bueno, bazen garaia, ez? Horrelako penalti jaurtiketako momentu bati, ba, bueno, behintzat postasun bat izateko Realzaleon artean. Eta, bueno, horrelaxe, final laurtenetan izango ditu bai Atletik eta bai Reala. Eta gaurkoan, aipatu du moduan, beste euskal talde batek jokatuko du. Gasteizen hasiko da partida gaueko 9etan. Alabesen eta Raio Vallecanoren artean. Hemen, ez dakit zehazki bi taldeek 11koan ze jokalari ipintzeko asmoa izango duten, ea titularrekin jokatuko duten ala ez. Alabes 19 punturekin da ligan, jaitsiera postuetatik 2 puntura soilik. Raiok, bueno, 22 puntu ditu, lasaiago dabil, baina aipatu genuen Europan ere jokatzen dabilela, eta, bueno, agian atxeena emango dietela ba, jokalari garrantzitsu batzuei. Irakurri dudanen arabera, Lucas Boye lesionaturik dago, beraz, Mhm. deialdetik at, baina, bueno, ea Gasteizen nola doan partida, honen aupa diogu nola ez Alabesi, eta gainontzekoan lehen aipatu dugu, beste bi partida jokatuko dira gaur, hasteko Albacete Real Madrid, baita ere 9etan, eta Betis Elche. Eta bihar jardunaldia amaitzeko, zuk ere aipatu dituzu, Burgos Valentzia 9etan, eta ordu berean Racing Barcelona. Bai, ikusi beharko da gaur gertutik jarraitu beharko da, behatzietan Mendizorrotzan jokatuko den partidua, Alabes ustet izan dela bakarra, lehen mailako taldeen kontra jokatuko, bi aldiz jokatuko duena oraingoz, baina, bueno, Mhm. zortea da pixka talde ukita, ba, Mendizorrotzan eukiko ditu biak, Sevilla kanbora zuen aurreko txandan, orain Raio tokatu zaio, bueno, Raio Europa jokatzen ari da, ligan ere hor dabil, agian kopari garrantzi gutxi eman diezaioko, eta, bueno, ea Alabesek aukera aprobetxatu dezakeen, eta hirugarren talde bat eukitzen dugun final laurdenetan. Bai, nik hemen esango nuke kanpotik beti dirudiela, ba, naiz eta etxean jokatu lehen mailako talde baten aurka jokatzea zailagoa dela, baina ez dakit nik hala den beti, atzore atletikekin ikusi nuen, esango nuke erre kopa bezalako txapelketa batean partidu bakarrera etxetik urrun jokatzea beti dela zaila, naiz eta ba, bigarren mailako talde bat izan, baina bueno, esan duzun moduan, alabez momentuz etxean dabil jokatzen, eta ea gaurkoan garaipera lortzeko aukera duten babazorroek. Hori da, ba hori izan da erregeko paren errepasoa, gogoratu gaurko partioak eta gero zozketa astelenean izango dela, okerrez banago, eguerdiko Bai. ordu batetan, eta ikusi beharko da final ordenetan ze partida tokatzen diren, ja edozeini tokatu zaiz alzaio edozein, superkopako ez dute lehentasun edo Mhm. abantaia txiki hori eukiko, eta bueno, final horretan sartuta ja, jendeak esaten du, eski, 3 partidutara zaude final batetik, beraz, bueno, zorte onena Euskal Taldeei, gaur Alabesi, eta zozketan astelenekoei, eta ikusi beharko da. Erregekopan, ze gertatzen den. Eta orain goazen labur-labur azken jardunaldian izandako emaitzak errepasatzera.
Ostiralean dagoeneko euskal talde batek jokatu zuen, kasu honetan Realak, azken momentuan 3 puntuak lortzeko aukera izan zuen, Jon Mikel Aranbururen burukada bati esker, bat eta bi gailendu zitzaion Bordalasen Getaferi, eta bueno, Mataratzorekin 2026 urtean, oraindik ez du porrota ezagutzen talde txuri-urdinak. Bai, beste talde bat ikusten da, ez dakit solidariagoa, indartsuagoa, egia da goraingoz gola jasotzen ari dela, ez du atea gutxian uztea lortu, jokatu dituen 3 partidotan, baina bai, Getafe baino askoz gehiago izan zen, baina gertatzen zena, Errealak ez zuen asmatu, oso aukera garbiak utz egin zituen, utz eta bi, utz eta hiru irabazten jo beharko zen partida batean, ba, komplikatu egin zitzaion. Getafe 88an gola sartu zuena, Juannik gainera, Errealdeko jokalariak, Bai. eta eskerrak partidako azken aukeran, ba, Getafeko atezainak utz egin zuen, eta Jon Mikel Aranburuk, ba, burukada hori barrura bota, eta Realak bintzat, garaipena lortu zuen, aspaldiko partez etxetik kanpo, eta urrezko 3 puntu gainera. Halaxe da, urrezko 3 puntu eta gainontzekoan gogora ezagun Atletikek ez zuela liga jardunaldia, Superkopa jokatzen zuenez lehenago jokatu zuelako liga jardunaldi hau. Superkopan ez zuen maila handirik eman, finalerdietan Zoritxarrez. ikaragarrizko jipoia jaso zuen Bartzelonaren aurka, eta ligari dagokionez, bi euskal taldeek, bai Alabesek eta bai Osasunak larun batean jokatu zuten, biek etxetik urrun, eta bien kasuan porrota, Alabesen kasuan Villarrealen aurka 3-1 amaitu zen partida. Aipatu genuen, Villarreal ligan dagoen talderik onenetakoa dela, dagoeneko 51 puntu ditu 18 jardunaldietan, eta besteak beste, Alberto Moleiro bezalako jokalariekin, oso sasoiko dabilen jokalari batekin, bueno, gauzak asko zaildu zitzaizkio bereziki bigarren zatian. Lehen zatian urpekari horiak ez zuen partida handirik egin, ez zuen asmatu, baina bigarren zatian bai, dagoeneko 59 eta 55 minututan 2-1 jarri zen, eta etxetik urrun Alabesi eta bai, baita Osasunari ere, asko kostatzen zaie 3 puntuak lortzea. Bai, epatu genuen biharren kontra oso partida zaila zela, liteken agaltzea zela, baina Alabesek nahiko partidoan egin zuen, lehenengo zatian ondo ondatu zuen, baloi eduki zuen gainera, aukerak eduki sortu zituen, baina, bueno, biharrealak azken bigarren zatian Gerard Moreno atxeden aldian atera zen, eta sekulako taldeak biharrealak eta azkenean, hori, Moleiro, Gerard Morenok 10 minututan 2 gol egin zituzten, eta azkenean 3-1 ere egin zuen bukaeran, eta Toni Martinezek markaia txukundu zuen, baina, bueno, naiz eta Alabesek itxura ona eman, bueno, beti dela positiboa itxura ona ematea horrelako zelai batean, baina oso zaila. Zain garaipena lortzea, eta azkenean 3-1, amore eman zuten. Azkenean Villarrealek, bueno, sekulako taldea du, eta gero aurkitikan Gerard Moreno, Nicolás Pepe, eta horrelako jendea ateratzen badu, bueno, litekeena da, partida galtzea, eta, bueno, naiz eta itxura ona eman, porrota eta Alabes orain niko arazo larrietan, Liga Txapelketan. Bai, halaxe da, eta Osasunaren kasuan ere, nahiko antzeko kasua da, aipatu du bat eta huts galdu zuela Gironaren aurka, badirudi pixkanaka Girona betik gora datorrela, Realaren antzeko bolada bat izan du, naiz eta kasu honetan Realaren aurka ere irabazteko gai izan zen Gironako taldea, eta Osasuna behin eta berriz denboraldi guztian zehar ikusten ari gaden moduan, ezinean, sadarretik urrun, naiz eta esango nukeen, etxetik urrun jokatu dituen partiden artean, kaso onenetako bat izan zela Gironakoa, gehiago merezi zuela esango nuke, baina futbolean badakigu merezimendu kontuak askotan asmatzea ala ez asmatzea izaten dela, ez zuen asmatu Osasunak, aldiz Gironak gol bat egitea lortu zuen, Vladislav Banatzekin, Ukraniarra, esango nuke hemen Gironak, kirol zuzendaritzan badituela Ukrania aldean eskautinean ondo aritzen diren pertsonak, eta gol horrekin nahikoa izan zen 3 puntuak Katalunian geratzeko, eta esan bezala Osasunak denboraldi guztian zehar 2 puntu soilik lortu ditu etxetik urrun, eta orain bi euskal talde hauek, bai Osasuna eta bai Alabes, oso egoera berdinean o antzekoan daude, 19 punturekin, eta dagoeneko jitxira postuetan dagoen Valentzia 2 puntura soilik dago.
Bai, ipatu genuen, 2005an akaso Realak edukiko zuela Euskautin talderen bat Eskozian, Bai. ba, gaur egun Gironak Ukranian daukan bezala. Baina bai, ipatu ez duna, oso zaila da, ba, maila mantentzea edo ez sufritzea etxetik kanpo hain puntu gutxi lortuta. Egia da etxean hobeto ari dela Osasuna, denboraldi hasiera baino hobeto, baina lehengoan naiz eta partida ona egin, ba, Girona oso ondo hobeto zetorren Girona tengota, azkenan galdu, lehen zatiaren atarian sartu zen gol batekin banatek, hori Gironak azken lau partidoetatik hiru irabazi ditu, Mm. atera da putzutik, Realaren puntu berdina ditu orentxe bertan, beraz, sekulako saldoan du zelkapenan, eta Alabes eta Osasuna, ba, arazoetan 19 punturekin, zuk esan duzun bezala, Valentziaren gandik bi puntura soilik. Goazen orain bigarren maila errepasatzera, bi euskal taldek larun batean bertan jokatu zuten. Realaren kasuan, lehen aldiz zubietan jokatzeko aukera izan zuen Realeko bigarren taldeak, Albazateren aurka huts eta huts amaitu zen partida. Azkeneko jardunaldietan ezin izan du etxean garaipenik lortu. Denboraldi hasieran hori izan da Sanseren esango nuke indargunea, etxean 3 puntuak lortzea. Azkeneko partiduetan ez du lortu eta, bueno, puntu bat ez da txarra, baina esango nuke, etxean berriz ere 3 puntuak lortzea ezinbesteko izango dara urrengo jardunaldietan, baina esan bezala, huts eta golik sartzeko aukera ez duzun partidu horietan, ezinbestekoa gutxienez puntu bat lortzea. Bai, puntuarekin behintzat atera da, jetxera postuetatik, Hueskak galdu egin zuen, eta nahiz eta Mm. Hueskarekin berri dutago, ba, kanpoan da, arerio zuzena zen Albazeteren kontra puntu bakarrera dagoena, ba, bueno, ez zuen lortu garaipena, baina, bueno, huts eta huts, puntutxo bat, eta hor jarraitzen du Sansek. Jende askok pentsatuko zuen denboraldia esean oso behan egongo zela, bera, oraingoz nahiko aurpegi ematen ari dira, eta jetxiratik gertu da bien arren, ba, hor da bil borrokan. Esan behar dago, azken aurreko postuan Zaragoza dagoela 20 punturekin, eta adibidez, Valladolid 13 dagoela, eta batetik bestea 5 puntu soilik daudela, beraz, sekulako borroka gango da hemendik denboraldi bukaera arte hor, jetxira postuetan, eta oraindikan asko falta da, beraz, konklusioak ateratzeko goiz da. Eta Eibarren kasuan, Burgosera joan behar izan zuen larunbat arratsaldean, el plantio oso zela izaia da, eta gaur ere zuk aipatu duzu Adi R Kopan Valentziaren aurka, Burgos etxean oso talde indartsua baita, eta Atletikeko eta Alaveseko jokalari ohia den Inigo Kordobak gol bat egiteko aukera izan zuen, eta horrelaxe amaitu zen bat eta huts partida, eta Osasuna eta Alabes bezalaxe, Sanse eta Eibar ere etxetik urrun ezinean dabiltza. Denboraldi guztian zehar 10 partidutan Eibarrek 3 puntu soilik lortu ditu, eta Sansek 4 puntu. Beraz, horrere, askotan aipatzen ari gara, astetik astera, egoera hau errepikatzen ari dela, baina egia da, el plantio zelai oso zelai zaila dela, baina esango nuke, merezimendu osoz irabazizuela Burgosek Eibarren aurka. Bai, Burgos playoffetatik 2 puntura dagoen taldea, goikaldean egon nahi du, eta bueno, bai, barrek beste porrot bat etxetik kanpo. Hor jarraitzen du, borrokan 16 puntu, 24 puntu, Sanse baino bat gehiago, 16. Postua markatu 24 punturekin, eta, bueno, bai, esan duguna. Maila honetan agian hiru garaipen, lau garaipen jarraian lortuz goiko postueta errolu zaitezke, baina bestera beko aldean borroka egiterako da zaude, eta hainbeste talde hainbat eta hainbat talde ibiliko dira, beraz, ipuruan maila mantendu beharko dute, garaipenak lortzen, baina etxetik kanpozteo gehiago lortu beharko dute, armaginek. Goazen orain beti bezala Ipar Euskal Herrira, kasu honetan Lapurdira, aipatu genuen aurreko saioan partida handia genuela, larun bat arratsaldean, Bordelen, Girondi Bordo eta Abiron Baione taldeen artean, eta zoritxarrez, etxeko taldeak lehen minutuetan egindako gol bati esker, bat eta huts irabazteko aukera izan zuen, lider da, sailkapenean 30 punturekin, oraindik ere Abiron 3. postuan da, 26rekin, baina, nik lehen zatia ikusteko aukera izan nuen, eta ondoren ere laburpena ikusi dut, eta esan behar dut, asko gustatu zitzaidala talde baionarra,
beti lentasuna eramanez, baloiarekin, presarik gabe, egia da hor are hartzera iristen zenean ez zuela aukera handirik sortzen eta aldiz Girondins kontrakoa ginez, ez? Atzean sartuta eta lapurtzen zuen bakoitzean ba oso azkar irtetzen zen kontra erasora eta horrelaxe iritsi zen partidako gol bakarra, baina esan bezala pena bat, porrota delako, baina, bueno, behintzat sentsazio onak jokuan, eta neguko merkatuan, begiratzen ibili naiz, ba, bueno, hainbat fitxaketa egin du dagoeneko Abironek, egia da, fitxaketak ere egin dizkiotela ba, Baionako taldeari, beraz, besterik gabe, ba, nolabait, erantzuteko fitxaketa batzuk izan direla, baina, bueno, porrota izan zen arren, ba, sentsazio onak eta ea asteburu honetan etxean ba, 3 puntuak irabazteko gai diren Baionarrak. Bai, pena partide nahiko hasieran sartu zuela gola Girondesek 8. 9. minutuan, eta gero ba, naiz eta jokoaldetik ondo ibili, ba, ezin izan zuten partidua berdin du, eta hori, maila honek daukan txarra, partido bakarra, talde bakarra igotzen dela kategoriaz, Bai. eta Gironden sorengoz gutxi faiatzen ari da, eta garaipen ona lortu zen Baionaren kontra asteburu honetan, orduan beraz, ba bueno, asko falta da, baina Girondensek ba, nahi baino gehiago galdu beharko du, Baiona berriro lehen postura hurbiltzeko. Aitortu behar dut, azken asteetan aipatu dugun Marvin de Lima asko gustatu zitzaidala. Oso jokalari elektrikoa, teknikoki oso fina, eskuinegaletik barrualdera sartzen den horietakoa, Messiren antzekoa estilo aldetik, ondoren noski ez du bere maila, baina, bueno, Abiron taldearen barnean, ba, bueno, diferentzia markatu dezaketen horietako bat. Eta aldiz orain errepasoa amaitzeko, nazional 3 mailan, Angeluko Jenetzek huts eta hutsekoa lortu zuen Toulouseen bigarren taldearen aurka, puntu bat etxetik urrun, ba, bueno, sailkapenean bigarren postuan mantentzeko, egia da lehen postua orain 3 puntura duela, Tarbe Pirine taldea, baina, bueno, esango nuke oraindik ere igotzeko favorito handiena ez bada, handienen artean dagoela, gogora ezagun 6 puntuko zigorra ezarri ziotela, eta berez, ba, bueno, 25 izango zituela lehen postuan, baina oraindik ere partida asko geratzen dira, Tarberen aurka ere etxean jokatuko du, Angelun, eta, bueno, beraz, partida honetan puntu bat, ez da txarra, eta hurrengo, bueno, datorren jardunaldi honetan Kaneten Rusillo taldearen aurka jokatuko du etxean, beraz, ba, bueno, 3 puntuak lortzeko partida proposa. Primeran, ba, bukatzeko, eta azkar batean, ba, asteburuko partidak errepasatuko ditugu. Lehen mailan Mallorca eta Atletiken partidu izango da Euskal Taldeetan lehena, larun bat arratsaldean 4:00 Mallorca sufritzen ari da Mallorca bat, Osasuna eta Alabes baino puntu bat gutxi dauka, jetxira postu bat gainetik dago, eta bueno, ba, Atletikek Europara berriro hurbildu nahi badu, ba, garaipena lortzea ezinbesteko izango da Mallorcan, kolokan dagoen Jagoba Arrasate baten kontra. Bai, Hurrengo partidua 6:30 jarraian Osasuna eta Oviedoren artekoa. Oviedo azken postuan dago 13 punturekin, Osasunak nahi baino arazo gehiago ez baitu nahi, irabaztera behartuta dago ere bai, etxean, ezin du gutxi egin, denboraldi eskaxa egiten ari da Oviedo baten kontra, 9 gol alde soilik dituen Oviedo baten aurka, beraz, hori izango da. Larun batean 6:30 jokatuko den partida, Sadarren, eta igandean, ba, beste bi partida eukiko ditugu, 4:00 beste bisita oso zail bat Alabeseko, gazte urte hasiera, Villarreal lehenengo eta orain Atletico Madrid, etxetik bai, kanpo. erronka galanta. Atletico Madrid, ba, bueno, hor dabil 4. postuan, bueno, etxean beti kanpoa baino senduago, beraz oso partido zaila Alabesek, baina, bueno, ea partidoen egiteko gai den, eta zeo ze atera dezaken. Eta gero ere igande gauean partido handia aukiko dugu anoetan, Reala eta Bartzelonaren artekoa, Bartzelona Superkopa irabaztetik dator eta oso maila ona ematen. Eta bueno, Reala hor dabil 11. postuan, pixka bat
erdikaldera hurbiltzen, Europatik ere ez du gehiegi urrundu nahi, eta, bueno, Matarazzok ez du galdu oraindik Realarekin, beraz, ikusi beharko da, ea sorpresa emateko gai den, talde txuri-urdina ere bai. Bikain, bigarren mailan ere pentsatzen dut izango ditugula partidak. Hala da, eta lehen partida larun batean eukiko dugu, eta oso arerio zuzenaren kontra jokatuko du Sansek, Zaragozan, Romareda esan behar nuen, baina Romareda horretan dago, Bai, Zaragoza beste zelai provisional batean jokatzen ari da urten. Hori, Zaragoza azken aurrena da, 20 punturekin, Sanse 18. Jaitxera postuetatik, kanpo dago, postu bat gainetik, 23rekin. Galdu ezkero, Zaragozak berdin egingo luke Sanse, beraz, ea gaiden Ansotegien taldea puntu bat pilatzeko gutxienez, eta zergatik ez garaipena lortu. Kenan Kodro eta Martin Agirre Gabiriaren aurka, hariko da beraz Sanse. Hori da. Eta Eibarrek berriz astelenean jokatuko du okerrez banago, bai, Granadaren kontra, beste partida zuzen bat. Granada Zaragoza baino postu bat gora dago, 20. Jetxiera postuetan, 22 punturekin, Eibar 16. 24rekin. Oso hasiera txarra egin zuen Granada bat, baina pixka bat hobetzen ari da, naiz eta, bueno, azkeneko lau partietan ez duen garaipenik lortu, baina, bueno, Granada azkenean talde goian ibiltzeko eginda dagoen talde bat da, jokari onak dituen talde bat, eta Eibarrek. Irabazi nahi badu, ba, lan handia egin beharko dute. Eta gainera, partida Los Carmenes futbol zelena jokatzen da, beraz, Eibarrentzako oraindik zailagoa, etxetik kanpo badakigulako nola da bien taldea armagina. Astelehen gaua, nik esango nuke huts eta hutseko bat ere sinatuko luketela armaginek. Bai, astelen gaueko partidoak, lehenengo mailako Elche Sevilla da, beraz ere ninduke harretuko, huts eta hutseko partida izatea, baina horiek izango dira bintzat, Espainiako ligan jokatuko diren partiduak. Bukatzeko, Nazional B mailan, Abiron Baionek Chateaubriand taldea hartuko du Baionan, larun batean arratsaldeko 7etan, eta esan du moduan, Geneten kasuan, hau ere larun batean arratsaldeko 7etan, etxean hariko da Kaneten Rusion taldearen aurka. Beraz, hementxe asteburuko partidak, beti ezala gure sare sozialetan ere gomendatuko ditu pare bat partida. Ez dugu aipatu eta kaso Iñaki ere laizter izango du gurekin hemen, baina aste honetan gomendatu genituen partiden artean Tudelano Real Union genuen, bigarren sailkatua lehen sailkatuaren aurka, eta Real Unionek azken unean bat eta bi irabazi zuen Tuteran, eta bueno, lider bezala jarraitzen du bigarren federazioan, oso sendo eta bolada oso honean, Iruneko taldea. Hori da, ba, ikusi beharko da beste asteburu full ez betetako asteburu batek zer ematen digun, eta bueno, gogoz itzuliko gera hurrengo saioan, kopa eta beste hainbat gauzetaz hitz egiteko. Aurreko astean aipatu genuen, eta gaur ez dugu aipatu, momentu batean esango dut, Afrikako kopa Bai. final aurrekoetan dago. Esan dizut, Senegal eta hainbeste txapelketarekin dagoeneko nastuta nabilela, ez dakit Afrikako bai, kopa den, o Asiakoa, baina bai. final aurrekoetan Senegal eta Egipto jokatzen ari dira oraintxe, 49 minutuan utxean dua, eta 9etan akaso bi favorito handiena jokatuko dute, Nigeria eta Maroko. Beraz, adi egongo gara ere, ze talde egongo diren igandeko finalean. Ez dakit Nigeriako deialdian Christopher Kanu sartu den azken unean, baina... Ez dago Christopher Kanu eta ez dago Umar Sadik ere ez. Bara, bueno, favorito handien artean, baina bi jokalari handi horiek gabe, ziur aski, talde txikiagoa dela esango nuke, aulagoa. Hori da, eta bueno, amaitzeko nire azken txorakeri bat batzeko gorekin ator, gaur ez diaz utzi saio hasieran txorakeri botatzen, eta urte betetzeak eta horrelakoak begiratzen ari nintzela, ba ikusi dut gaur dela zure maskota janzteko nazioartekoa eguna, sekulako txorak ere dutzen zait, ez dakit badaukazun maskotarik etxean zuk? Ez, momentuz ez, egia esan gustatzen zaizkit animaliak, baina naiz bat ere animaliak janzteko zalea, kaletik noanean eta ikusten ditudanean hor zakurrak eta batzuetan katuak ere ikusi izan ditut jantzita, Bai. bueno, sututa jartzen naiz hor, Bai, ni egizan esan baritu, enaiz, bereziki animalizalea. Parrillan akaso, baina hori beste momentu baterako utziko dugu, baina bueno, noiz baiten maskotarik ari daukazu, eta
Cristiano Ronaldoren kamiseta jarri nahi badiozu, gogoratu urtarriak 14 dela hortarako eguna. Bai, esango nuke jarriko diedala nik ere nire xomorroaren kamiseta. Beraz, honekin itxiko du gaurko saioa, beti bezala, gaizki esanak barkatu, esango nuke saioa honetan asko izan direla, ondo izanak gogoan hartu, eta hurrengo astera arte. Eskerrik asko Josemari eta ondo izan. Hori da Josu, hurrengo arte, eta plazer bat, beti bezala, besarkada bat, eta disfrutatu, asteburua. Agur, agur. Baloiaren atzetik doaz hogeita bi, jokaldi bikainak da hamaika opari.